Ditugu. Eraikin batean aurre hezkuntza eta kiroldegia dago, eta bestean lehen hezkuntzakoak eta derrigorrezko bigarren hezkuntzakoak. Patioak eta zelaiak oso zabalak dira. Herritar asko etortzen da instalazio hauetaz gozatzera. Eta nik kristaua eta lasaiarren naizenez, txikiekiko eta ahulekiko, desberdinekiko ardura hori eta nolabaiteko maitasun hori oso garrantzitsua dela iruditzen zait. Zarauzko Lasailen lan horretan buru belarri jardutzen ziren pertsonak aurkitu nituen. Oso gogorapen ona. Goingo gure kintako eta elkartzen gehanean, oso herria da on, giro apala, itzeitekua, jende ona. Oso posi gaude, guretzako oso importantia da, alde batetikan ikasketa, oroko bian behirauta, onak izan dira, eta beste alde batetikan oso importantia da, netzako pertsonak ikastia oso jatorra eta pertsona hona izan dira. Eta nik uste dela Lasailekin batean lotzen nahi gara hori. Eta izakera landu, elkartasun puntu hori, eta ondo pasa. Ondo pasa, ze betiko lehio, eta punto. Gure zerbitzuak hauek dira. Jangela eraginkor bat, bertan prestatutako janari goxoa, eta ongi antolatutako garraioa. Guraso elkarte aktiboa, laguntzakela etapa guztietan. Gautenaren presentzia gure ikastetxean. Orientazio zerbitzua, guraso eskola leiala eta gurasoentzat ikastaro ezberdinak. Honekin batera, orain dela gutxi sortu dugun haurtzaindegi eta zaintza zerbitzua 2 urtetik aurrera. Ikasleek, aurrek eta gazteek kalean lagunekin komunikabideetatik eta ikasten ari direla gauza asko. Horregatik azpimarratu nahi nuke eskolatik kanpoko ekintzen eta momentu horien garrantzia. Eta ez eskolarra, nik uste eskola bat aukeratzeko garaian azpimarratu beharreko atal bat dela. Ekintzen atalean, hauetxek izango lirake esanguratsuenak. Ekintza osagarriak eskola orduzkanpo. Gitarra, plastika, antzerkia, informatika, psikomotrizitatea, musika eta bar. Mendi irteerak, txatxarro gazte elkartearekin. Beste ekintza bereziak udan, euskaraz eta ingeleraz. Ingelera lantzeko hilabeteko egonaldia Irlandan. Irteerak eta egonaldiak etapa guztietan. Eta kirolen multzo handia. Judo, pilota, atletismoa, igeriketa, xakea, futbola, saskibaloia, eskubaloia, rugby eta bar. Beste ekintza batzuk ere baditugu. Urtean zehar egiten ditugun kanpainak, justizia eta bakea, 3. munduaren alde, eta elkartasun lanean, Tandanako italdeak ikastetxean bertan egiten duen lana, Proide Proega Lasaietarren gobernuz kanpoko ekintzan tartean. Nik pentsatzen dut egun ezin degula eskola baten eta gela baten lau pareten artean ematen den hezkuntza batetan sinistu. Txatxarron mendira jutegea eta bekulagoa juteia. Eta ikuste dituzu jendia 5 urtekoa, 14 urtekoa, 16 urtekoa, danak alkarrekin, da errespetatzen, da ondo pasatzen eta zoriontzuk izaten. Alde batetik naturarekiko maitasuna, adina edozein delarik hartu beharreko arduren garrantzia eta adizkedetasunaren loturak. Netzako txatxarro sozializatzeko oso talde importantea da. Nire 21 urtekin jarraitzen Lasailen inguruan mugitzen. Horako adibideak asko egon daitezke hemen eskolan bertan.
eta ikus daitezke beroietan balorek ze garrantzi hartzen duten elkarte honetan. Pertsonen arteko loturek ematen digute gure bizitza lasai eta zoriontsu bizitzeko aukera. Eta niri aukera hori eskaini zitzaidan hainbat urtetan bizi izandako esperientzian ikastetxe